Peñagarikanok gaur egundoko parranda bota du. Edo, zu Peñagarikanok bota duzu. Eta etxera etortzea, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zen. Bai, bai, niretzako gai zentrala da liburuenetan euskerazko autuarena, ez? Bueno, horre nik pixkal kontatzen du bersoa eta rokak nola intzuten elkarrekin topo, baina bersoak eta rokak elkarrekin topo inbaldi dute izan da roka euskeraz egitea deliberatu zuen belaunaldi oso bat egon zelako 60. hamarkadan eta 70. hamarkadan, ez da? Eta auto hori ere maila ezberdinetakoa da. Izan daiteke noski ba, ensaioa beraino, ensaio tokiraino beraino jetxita, ez da? Nun sorten dira kantuak, ensaio lekutan, nun sorten dira rock taldentzako hitzak, furgonetan, espazio pribatu horietan guztietan, beraz hor, auto bat noski badagola abestietara heltzen dana eta igarri egiten dana batzutan, ez da? No? Bere ezaugarriekin. Andoaingo gaztetxean kokatzen da roka puntua liburu honen puntu nire ustez ba, erakargarri bat, ba, bertan 80. hamarkadan gertatu ziren zenbait esperientzia gogora akartzalako, ez da? Bai rock, bai fanzine batzuetan bersoa nola sartu zen kontatzen dutenak, baita Pap eta Ximorra taldetan bersoa nola sartzen zuten, nola, bueno, bersotan nola egiten zuten eta bar galtzen bat esperimentu nola egiten zituzten kontatzen dutelako, ez da? Baina bai, talde haiek ere euskeraz kantatzen duten, hor haiek ere euskeraz zuteko autu bat egin zuten 80. hamarkadan, eta bueno, ez da aztu behar, 80. hamarkadan euskeraz kantatzen zuten taldeak, ia, bueno, bi eskuko atzak sobraten zaizkigula kontatzeko, ez da? Orduan, bai, dana elkarlotutako elementuak dira guztiak. Eta liburu honetan, hain justu egiteko zail xamarra suertatu zaidan zerbait, baina nolabait ere irtenbidea aurkitu niona, ba izan da, biei zuzentzea, biak gehiagin ekatu gabe. Bazegoen, arrisku bat, rokaren iztegia behar bada gehiagin sartu, eta bersolaritza mundutik etortziteken jendea usiatzekoa, edo eta alderantziz, bersoaren alde horretara balantza gehiagin eraman da, rock munduko hainbat jende aspertzekoa, ezta? Eta orduan hor erdibide bat bilatzen alegindu naiz eta hor dago nire ustez liburu hontan ba oreka bilatu nahi bat ez bat eta ez besteak ez aspertzeko ez usiatzeko. Beraz, zuzenduta biei dago.